Seigarren planak eh, elburu estrategikoak eh, eta oso garrantzitsuak planteatzen eh, zituen, eh, erakunde geienak eh, oinarri hartu dute uren planak egiteko eta eh, bueno ba estrategiak eh, planteatzeko eta horregatik ba bide eh, beretik joatea planteatu genuen eh, naiz eta asaldudan modun bueno, ba, ba, planteamentu berriekin ere eta osagarriekin e, agertu. E, berdintasunerako plana askenean e, gida bat da, e, printzipio gidari batzuk aurkezten ditu eta gero erakunde bakoitzak bere beharretara e, eta bere egoerara egokitu behar e, du, ezta?